Markel, EAJak aipatu du, agintzen badu, erraustegia eraikiko duela. Zergatik? Ba, Gipuzkoan ezinbestekoa dugulako zaborren edo hondakinen kudeaketa istea. Alegia, zirkuitu guztia istea. Eta une honetan itxi gabe daukagu. Eta Ezkerra Abertzaleak eta Bilduk egin duen planteamentuak ez du isten. Bestea beste, alde batetik, planteatu dituen azpiegiturek ez dauzkatelako baimenak, eta kriston txapuzain dutelako hortan, bai Zubietan eta baita ere Zestoan, eta bigarrengo hori, Zestoak hori, izango litzatekelako estrategia guztia zabortegietan amaitzea. Eta hori Europak ez du permititzen eta ez du hobesten. Beraz, guk uste duguna da, hor, Europan herrialde aurreratu guztiek egiten duten bezala, egin behar dela esfortzua handia biziklaiaren alde eta kompostaiaren alde, baina gero hor errefusa bat geldituko dela eta errefusa horrekin energia sortu behar dela. Eta hori errauste plantan bidez egiten dugu. Hori da gure plantamentua eta hori da baita ere Alemanian, Suedian, Danimarkan, herrialde aurreratu guztietan egiten dutena. Zaborte egitar ez dutela eramaten, ondakina. Eramaten dutena da, alde batetik, esfortzu handia eginda biziklapen ziklora eta beste adetik baita ere errauste planta batera eta errauste planta horrekin energia sortu. Guk ez dugu hor uste Europako herrialde atzeratuenekin egon behar duenik. Eta herrialde atzeratuenek zabortegietara jotzen dute. Europako herrialde aurreratuenek jotzen dute biziklaiera eta gero erraustera. Xavier? Bai, astakeri hutsa da, 2015ean Gipuzkoan Europan erosgailu bat egin nahi izatea. Erosgailu bat ez du inor nahi bere inguruan. Gogoratu dezagun bere garaian, PSek eta PPek bultatzen zutenean ere, ez Urnietako alkateak, ez Lasartekoak, ez Errenterikoak, ez Donostiakoak, inork ez zuen erosgailua bere inguruan nahi. Eta guk, agindutakoa betez, erosgailua gelditu egin genuen. Gelditu egin genuen, eta horren ordezko plan bat jarri genuen, hondakinen plan bat, non lehentasun osoa dun bertziklatzeak. Eta pasagera, hiru urtetan, 120-122 birtziklatzetik, 150 birtziklatzera gaur egun. Hori izugarrizko alegina da, eta Europak ere hala aitortu du. Kurioso da, ingurukoek ez duzu aitortzen, eta Europan, bai ingurumen komisarioak, 2013an, eta bai aste honetan bertan, ingurumen bulegoko arduradunak, esan du, Gipuzkoako eredua, segitzeko modukoa dela, eredugarria dela, ez bakarrik lortutako birtziklatze mailagatik, baizik errausgailua bertan bera utzi izanagatik. Aste honetan esan du hori Europako ingurumen bulegoko arduradunak, eta zuek oraindik erre-erre errausgailuarekin jarraitu nahi duzue. Baina gainera, okerrago da, errausgailua dagoen lekutan, begiratu ezagun Bizkaira, 10 urte daramatza errausgailuak martxan, eta hala ere zabortegia dago. Behar du zabortegia. Errautsak nonbaitera bota behar dira. Artigaseko zabortegia, ez bakarrik ez da itxi, ez, 2040 arte bizitza luzatu egin zaio. Beraz, ez da egia errausgailuak zabortegia istea permitituko duenik, ez, behira ezagun Bizkaia, eta errausgailuak zabortegia behar du. Zuek daukazuen enpeinua errausgailuarekin, bakar-bakarrik uler daiteke, hor atzean egon daitezken interes ekonomikoen gatik. Bestela, Gipuzkoaren onurari begiratuta, ulerte zina da. Bai, Ezkerra Abertzaleak bete aipatzen du interes ekonomikoaren kontu hori. Berak egiten dituen azpiegituretan eta egiten dituen apustuetan, adibidez atezatekoaren arlo horretan, horrez dago interes ekonomikorik. Sekula ez dauka interes ekonomikorik Ezkerra Abertzaleak eta leporatzen dizkia gainezeko guztiei. Hori hasteko. Bestaldetik, Xabierak aipatzen zuen, 150-a birtziklatzen dela. Ez ez, egingo da, edo ezen kasutan, bilketa selektiboa. Ez, birtziklatu. Bilketa selektiboa eta birtziklatzea ez dago zabera. Eta hor atatzen diren estadistikak, eta Iñaki Errazkin diputatuak atatzen dituenak eta dira, bilketa selektiboaren. Gero beste gozta badar, biltzen dan kontu hori, biltzen dan gai guzti hori, ondakin hori, behar dan bezala birtziklatzeko gauza garen ala ez. Hor, koska dago, eta garbi dagoena da, eta teknikoko izate dute, bilketa selektiboarekin biltzen da material guzti hori, plastiko guztiak, denak ezin direla birtziklatu, eta beti gertzen dela horre errefusa. Beraz, argitzearen hori ez, beste alde, eta bukatzeko, nire ustez argitzeko gure posizioa zein dan. Gu garbi daukaguna da, Gipuzkoak bere beharra dituela, hondakinen kudeaketan ikuspegitik, eta bere errefusa edukiko duela. Gu pres gaude jarraitzeko aurreko legealdian hasi zen esfortzu hori, bilketa selektiboaren inguruan eta kompostaiaren inguruan, garbi daukagu hori dela bidea, baina beti egingo da errefusa. Galdera da errefusa horrekin zer egin behar dugun. Zabortegi eraman behar dugun, ala energia sortu errauste plantaren eskutik.
Eta guk esaten duguna da Europa osoan erabiltzen dutela erregistro plantaren tresna. Ez bakarrik Bilbon, Europako herrialde aurreratu guztietan da guk hori nahi dugu. Guk ez dugu egin nahi beste inon ez egite ez dutenik. Guk egin nahi dugu gainontzeko herrialde aurreratutan egiten duguna. Eta hori da biziklaia gehi erregistro planta. Europan errosgailua erabiltzen zuten. Azkeneko bost urteetan ez da errosgailu planta bakar bat ere martxan jarri. Eta gainea, Europako direktibak agintzen dutenen arabera, ezingo da. Aurrerantzean, ezingo da. Itxin bat juzten, orduan, Alemaniako... Gauza bada, lehendik daudenak nola dauden. Baina beste kontua da, gaur, eta horregatik esaten dut, 2015ean, Gipuzkoan, Europan, errezgailu bat jarri nahi izatea, astakeri utxa da. Horrek izatea nahi duzu, Europako guztiak itxingo dituzte da. Ados nago beti ongo da, errefusa zati bat, egongo da, ondakinen errefusa zati bat, biziklatu ezin daitekena, beti izango da. Baina hori, tratatu daiteke, bai zuek eta bai guk, pentsatzen dugun bezala, tratamentu mekaniko-biologiko batean, Zubietako planta hortarako da, eta hortik ateratzen den ondakina, inertea, kutsadorerik ez duena, panun baten, gordailu baten, gordain berko da. Eta depositu hori, guk plantatzen dugu, zestoan, osinbeltzen egitea. Eta horrela, izten dugu ondakinen ziklo guzti. Nik eskatuko neoke Xabierri eguneratzeko, bere diskursoaz, Iñaki Errazkien hasizan erabiltzen inerte konzeptua, zestoan, depositatuko zuen materialari buruz, baina gero pixkanak esan zuen, izango zela inertizatua. Edukiko duelako, porzentai bat organikoa, eta beraz, zabortegi batek behar dituen azpiegitura guztiak, lixi bat duen bideratze guztiak eta beharko ditu delako. Beraz, zabortegi bat izango delako gainontzeko guztia bezala. Eta ez da izango, eta gezurre da, hor material inerterik etorriko duenik. Eta errezgoiotik datozen errautsak ez dute toxizidea gehiago izango, askoz gehiago. Hori beste debate da izango. Askoz gehiago. Baina zestoako materiala inertea denik eta izango litzatekenik gezurre da.